Kaixo, zemos geha. Israel-Palestina konturitaz, han izendagu naiz, ibilitegu naiz, palestino esango genduken alde hortan, autoridad palestinaren eskutan daun Belenen, Betlehen, txete jogean Betlehen, eta baite ere Israelko herrialdin. Baina, gauza batzuk ikusteko, bat da, dana nola ikurrinez bete dan hau, ikurrin horrei buruz. Ikusingo dugu, ikurrin hori da bandera de la rebelión árabe. Badirudi 1906 urtien sortu zela eta sortzaileak bi ote dien. Batek bestik sortutako. Bat da inglesa izen behar Mark Sykes, eta bestie da ustezkoa di hauek, baina garai hortekoa. Usain ibn Ali, dauzan Lamekako azken jerifea. Eta otomanuen nola hartuta zuten inguru hori dana, orduan arabieko, inguruko jendien nazionalismo movimentu hori aurre amateko, da inglesa zebitzen hortan, eta orduan sortuteku da. Eta bandera hori da Ijaz erreinukoa. Ijaz hau badirudi dala Arabia Penintsulako mendebaldeko inguru bat. Eta orduan bandera hori sortu gomentzuten Lehenengo Gerra Mundial garai hortan. Eta herrialde arabiek edo egiteko. Orduan hor aurrea juntzien eta movimentu asko ontzan gez, Lehenengo Gerra Mundiala, da bigarren tarte hortan, orduan hor geldeuzien Britaniarrak nausi edo han inguru kudeatzen berera. Eta hor sarrazki asko hori honen mentzin, batekuk, bestekuk, eta hor ere, hasi zan, badirudi judutarrak ere, nola, 19. mende bukaeran abertzaletasune sortu zan, Euskal Herrien bezalaxe, mundu guztien abertzaletazunek, nazionalismuk, pixkegillo ikusti berbenak, burgesile esango dukenakin eta herrialdekin, movimentu horrelakue, feudalismotik erten eta aurra tarte hortan bezala kokatzen nik. Orduan, garai hortan ere, judutar asko jute nazio mentzan, Judea bere herrialdera, Israel, Palestina lurraldeta, izogin ezautzen da inguru hori, dano ezautzen du, hogeitzet, jakineko zamarra da danontzat. Eta baite ere Britaniarrak zeden garai horretan, Bigarren Gerra Mundial aurretik, arabe ingurutatik ere, area, milioi erdika bateainoko jendi ere jun zela, ote zan. Ez da itzitzen asko hango movimentu horietetaz. Judutarran movimentutaz, ze migrazio ontzan. Ordungo migrantik mundun zier gehiena judu izango ziren, baina arabe movimentuk ere egon ziren. Adibidez, Egiptotiken, Siria eta Jordania, gero Jordania esendan hortatiken, Jordania garai hortan sortzen joan zen dirudienez, eta 1908 edo Jordaniak hartu zuen bandera bat beretzakoe. Eta da, hau, Teixerba jarri zion. Zein da? Liga Arabeko ikurrin hori. Eta orduan, Bigarren Gerra Mundial bukaera horretan, banaketak, Alemaniak, Indian, besti, leku pilo bat, tenor, gerra ondoren iten ontzien, eta estaturen bat egin berra zegoela, Palestinako lurralde horietan zela eta ez zela, etzien bat etorri, bat Arabiek.
Arabiek itxein bat etorri, eta aila zen unea Britaniarrak aldeiteko. Aldein zuten Britaniarrak, judutarrak, israeltarrak, anaizinak, egin zuten, behaien estatu montauko zutela, ipiniko zutela. Eta orduan, gertatu hemen txan, behaien hartinen liskarrak aste horrekin, Arabiarak, bai Egipto egoadetik zartu zala Israel zuntzitzera. Baita ere, Jordania, ekialetik, Siriare, ipar ekialetik, eta Libano ere bai. Danak, Liga Arabe, hortako herrialdi gozatzen aizin doi danak Arabe eta Israel judutarren aurkako gerra bat egontzan. Gerra hortan ez dutena kontatzen, eta batzuk kontatzen dutena da, nola gerra hori zegoen Arabe asko ere antzedenak batzuk erabaki zutela gelditza. Eta beste batzuk berriz, ertenengo dugu hemendik, eta gero bueltako gea. Dana hartuko dutelako Arabeak behaientzako. Inguru guzti horietan gerta dan bezala. Ikusten bali maia du India arte, eta Indian musulman herrialdiek nun bukatzeien eta nola dauden zabaldute ikusten badu, hortaz jarretziak egu. Guzti hori, zortzigarren mendien, zazpigarren gun sortu hasi zan, eta zortzigarren gun da zabaltzen juntzan, eta zabaltzen junta, gaur egune arte. Eta hori esagarri ez da arabetasune da islama, ez? Orduan hor, gertatu zen, berrota zortzitzik, berrota behatzioko gerra hortan, jende asko Jordania aldea erazten zula, eta gerra aurrera juntzan bezala, Israel sortu zen herrialde horrek egin zula, jabetu zala lurralde horietaz oindik gehiago, alegia gerrie irabazi egin zutela. Eta egipzioarrak ere gehiago da, behar baino uste Sinaire galdu intzutela, ondo ez azkenik, baina egin zela askoz ez Israel handiago sortzeko gaitasunik gelditu zala. Eta hor gelditu ziren asko Jordania inguru hortan, eta garai hortan sortu zuten bandera hori. Ze bandera, Palestinantzat ibiltzen den bandera hori, eta da Liga Arabeko bea. Eta Jordania zuen bea, bixer hori gabe. Eta hortik aurrera, gerraz gerra eta bestea, gaur daño etorri da, ez? Indarkerile dagoela nabarmena da. Hasieri nun dago, nik ustetena da bukaeri topa berdala. Eta topaeri bukatzeko berdala gizatasunezko gizartiek sortzeko neurketa batzutan oinarritzea. Guk uste gure ontasun hontan ez gehala jabetzen nortzu dien gizatasun gehiagokoak. Gero gizarte moguen. Eta ikus dezakegu Israelek daukela euneko hogeie musulmana berarekin, alegia israelita dila, euneko hogeie. Ikusten baitugu beste herrialde guztiek islama dutenak tarteko, hor ere daude bi joera nabarmen, sunilek, baina hartin nazketa ondile dute, bada baitere oso feudal gizakue, alegile zendi batzuk domatzen dute edo haintzen dute gehien bat, eta Palestinan hartin ere bai, dirudienez, nire behire bilita, eta daude erabili ez herriek. Herri bat gizatasunezko gutxiengo bat gabe euki berbaldin deu geure askatasunen alde, hori ere zilegile ez tala esango nuke nik. Baina, badirudi dana nahasketa horretan dagoela. Orduan, ni neuk bideo hau egiten dut, pixket ikusteko zabaltasun gehiokin, alde neurrietan,
eta batiz bat jabetzeko zenei ematen dion inderra une bakoitzi. Geure egunerokuen. Hau, urrutiko intxorretan ari balimagea, etxekutan nola ari otegea, hortxe ustez, betxet jakingarri dela irutzat eta esan itizuet, ondo dizian.